Bidasoa bizirik sustapenerako erakundeak, Bidasoako eskualdeko gazteen artean kultura eta espiritu ekintzailea ezagutzera eramateko IKAS Startup Gida plazaratu. IKAS Startup Gidak metodologia arinak barrenatzen ditu, egiten ikasteko, metodo esperientzialean oinarrituta. Lean Startup metodoari esker, zure enpresa ikuskera frogatuko duzu, bezeroen beharren eta nahien arabera egokitzeko. Gida honetan, ekintza ezberdinak aurkituko dituzu, Lean Startup metodoko kontzeptu zein oinarriak praktikan jartzeko. Lehenik eta behin, negozioa bat garatuko duzu, jarduera ezberdinez baliatuta. Ideia zehaztuta daukazunean, Lean Canvas zirriborroa egingo duzu. Negozio ideia askok, ziurgabetasun maila handia izaten dute, hortaz, zure negozio ideiaren iraukortasuna arriskuan jarri dezaketen aldagaiak identifikatuko dituzu. Aldagai horiek kontrastatzeko elkarrizketak egingo dituzu, eta azkenik produktu edo zerbitzu baten lehen prototipoa egingo duzu, zure bezero potentzialekin testeatzeko. Testean zehar, bezeroa nola sentitzen den ohartu zaitez Customer Journey Map bat garatzeko, eta zure produktu edo zerbitzuan hobetu beharrezko alderdietaz ohartzeko. Prozesuan zehar, ikasketa ezberdinak lortuko dituzu eta produktu minimo bideragarria diseinatzea ahalbidetuko dizute. Diseinatua duzunean, metrika eta adierazle batzuk pentsatu, zure produktuak izandako aurrerapena eta arrakasta ebalua ditzazu. Errekurtso hau, Bidasoako eskualdeko lanbide heziketa zentroen ikaskuntza planean barrenatuz, eskualdeko gazteen espiritu ekintzailea motibatzea eta piztea lortuko duzu.